Kaixo sexy kuadrilla, zer moduz astelena da, urtarriak 20, okerez banago, ez dakit ez da zein egunetan bizi nahi zen, badakit astelena dela, eta horrek esan nahi du, asterokoa, hemen, asten dela! Ikusten duzun bezala ez nago nire etxeko setup arruntean, banago departamentuan. Eta bueno, gimnasiora joan naiz goizeko 7:00, ezagit ez da nola egin dudan, baina hori da nire helburua, ze goizetan hori kentzen baldin badut, atxaleak izango ditut, oposaketetan zentratzeko. Eta horretara bideratu behar dut, ze bestela ez dut tarterik izango. Eta horixe, orain astea antolatzen hasiko naiz, eta poko mas, gero badut bilera bat, ikasle batekin egon behar dut, eta gero ja klase. Eta hola, astelena, ja, eginda, ja, bueno, orain dekan ez naiz ez da hasi. Así que, let's go. Bueno, eta bide batez, beti esaten dut morea dela nire kolore gokoena, eta hala da, baina gero fuksia, osea, rollo kolore mota honetakoa, eta inkluso pixkat morera joaten dena, osea, fuksia, baina morera jotzen duen hori, esango nuke nire bigarren kolore gogokoena dela. No, poco a así. poco, así aguanta, levanta, ¿vale? Vale. Cuando levanta antes, si usted se sale. Ah, chico. Sí, muy bien. Cosas, entonces. Horretzen du. Bueno, gozoa. Badakit aurreko egunean etorri nintzelako. Horaiak pustiko ditut gora horrein. Eta Orion motxia. Kaixo ekipo, aste artea da, gaur ez dut ezer grabatu, ze oso egun intentsua izan dut, datorren astean ebaluaketak dira, orduan gaude zoru moduan zuzentzen, eta nada, hori orain ikusten duzuela pixkat dotore nagoela, prestatu behar naiz biharko bideoa grabatu eta editatzeko, gaueko 9 dira, así que let's go. Disclaimer, ez dakit makillatzen, así que agian egiten dut kriston pasakeri bat. Bueno, ekipo, makillatzen ari naiz, jarri dut concealerra, jarri dut pixkat kontornoa eta hautsak, eta orain jarriko dut blusha, hau da koloretea de toda la vida. Eta zuekin partekatu nahi nuen gauza bat. Ja hemen kuadrilla txiki bat osatzen gabiltzala, ze azkenean blog hauek oso jende gutxik momentuz ikusten ditugu, eta kontua da, bueno, blogean nahiko gustora geratu nintzen horrekin, sartu arkakuso.eu zen bide batez. Ito aroaz hasi nintzela hitz egiten, baina bukatu nuen, pues, ordutikan egun horietatik ona buruan boltaka dituan gauza batzuen egoeran hitz egiten. Eta kontua da, astelenean ez, bai, astelenean, pues, TikToken bideo bat ikusi nuen, eta, no sé, asko kostatzen zaigula aitortza egitea. Eta iruditzen zait gero, osea, badagoela jende bat, uste duena dela la descubridora del mundo dela Cristóbal Colón, eta, well, baby, ez zara, ez ezagutzeak ez du esan nahi aurretikan jenderik ez egoela, iruditzen zait oso humiltasun basukoa esatea zarela lehenengoa sare sozialetan euskaraz bideoa sortzen, hasteko ez denean horrela, bai TikToken, zure plataforman zein besteetan, osea eske, jaiz nago adi aiora bat, supertxope proiektua, ni neu, osea eske aurretikan bazegoen jendea, bazegoen iPatch bat, bazeuden blogak, orduan iruditzen zait oso humiltasun gutxikoa esatea hori, eta gainera, no sé, osea, egitea la bandera da Euskal Edukia sortzeaz,
dagoenean pertsona talde bat, euskara hutsean eta euskaratik edukia sortzen, eta, bueno, euskarak dirua ematen duenean edo zifrak ematen dutenean ongi, baina bestela gaztelera jarraitzaileak lortzeko hobe ez? Ez dakit. Batzutan pentsatu izan dut, gero ere, jende horri espazioak, altabozak, programak ematen dizkiotenek ere badutela erru handia, kanpainetarako kontratatzen dituztenak, osea, eskiz dut ulertzen. Nahi baldin baduzu euskaldun publiko batetara iritsi, kontaktatu eta lan egin euskara hutsean sortzen duten horiekin. Osea, ez fijatu hainbeste zenbat jarraitzaile dituzten, fijatu interakzioetan. Zenbat jarraitzaile erosi daitezke eski. Begira, noizait egingo dut konprobaketa proiektu batekin kontu bat sortu eta sartu hor jarraitzaileak izateko, osea, jarraitzaileak erosi. Eski, nago fijo, nago superkonbentzituta jendeak orduan bai kontaktatuko zuela proiektu horrekin. Eta bakarrik jarraitzaileak izateagatik eta ez fidelitateko komunitate bat izateagatik. Esen plan de, pues da pixka bat, orain zer, kontuan izateko eta nolabaiteko kreditua emateko, osea, Zetakek peiok egin behar izan du 2 egunez bete Nafarroarena 30.000 lagunen aurrean kriston espektakulo bat egin, horrek suposatzen duen inbertsio pertsonal, artistiko, tekniko, infrastruktura, ekonomiko, eta bueno, ez hori bakarrik. Egin behar duzu show bat hasi estanke baten barruan, pasarela batekin, suarekin, eszenatokia maila ezberdinetan, eta gainera erreproduzitzen bideoklip bat. Eta orduan bai. Orduan bai, ongi. Hori dago oso ongi, baina eske badago euskaraz sormen maila izugarria eta sortze prozesu ezberdinetan parte hartzen ari den jendea eta bereziki euskarazko proiektuen inguruan dabilen jendea aitortza merezi duela eta ja utzi dezagun eskinago oso zututa honekin. Pixka bat hipokresia hori. De bai gara super euskaldunako gure hizkuntza, baina gure hizkuntza ez da altxor bat, leine, ez da altxor bat, hor hemen nire gauza hauek egoteko edo izateko gauza bat. Osea, egunerokotasunean erabili behar dugu, egunerokotasunean kontsumitu behar dugu, egunerokotasunean euskaraz musika entzun irakurri egin behar dugu, sustatu behar dugu, eta niri dagokidan aldetikan kontsumitu behar ditugu euskal komunikabideak eta kontsumitu behar ditugu euskal eduki sortzaileak sarean, eske gainera ezin zarete kexatu. Doan da ez dizue ezer kostatzen like bat ematea, jarraitzea, arpidetzea, noizbehinka komentario bat ustea. Eske ez du ezer kostatzen eta guri da aitortza modu bat. Eske ez dugu guk dirurik irabazten. Gustatuko litzaigukeela dirua jasotzea, noski, nire gustatuko litzaidake komunikatzaile bezala lan egitean. Eta sare sozialetan, eduki mota ezberdinak sortza. Izan nire sare sozialetarako, izan aurkezle bezala, izan elkarrizkatzaile bezala, whatever. Orduan mesedez, eskatuko dizuet, eta ez badakizue galdetu. Beti prest gaude eduki sortzaile euskaldunak, beste eduki sortzaile euskaldunak gomendatzeko. Beraz, nahi baldin baduzue, utzi iruzkietan eta paseko dizkizuet zerrendak, erreferentziak nahi duzuena. Bale, eta barkatu, hau ez da zuen kontra. Baina jo, eske da sutzen hauen gauza bat. Eta oraindik ez naiz makillatu, eta ber nola grabatzen dudan orain YouTubeko biharko bideoa. Venga, moztuko dut eta jarriko naiz makillatzen zu bestela. Sutuko naiz. Maite zaituztet, horregoteagatik eta superpozik nago, nik gustoko dudalako egiten dut, eta gustuko dudalako ere partekatzen dut nik aukeratzen dudana eta nik nahi dudana zuekin. Eta aurten nahi dut bultzatxo bat eman nik sinesten dudalako euskarazko edukia interneten noizbait loraldia izango duela eta benetan merezi duen errekonozimendua. Bai, aitortza hori emango zaiola. Eta esan dudan bezala, ez da hasten oraingo sare sozialekin, hasten da blogekin eta inkluso horretikan zerbait egongo zen ere. Beraz hori, mila esker horregoteagatik, bai bideo hauek ikusten arpidetuta ez bazute, eta eman like oraintxo bertan. Bestela zuen ametxagaztoetan aterako naiz. Eta
bestela ere bloga irakurtzen edo, bueno, ni sare sozialetan jarraitzen basikamente, así que, mila esker. Bueno, ya bukatut, ez nago asko konbentzitzen, nik uste dut jaitsiko dudala pixka bat fokoa. Eta piztu beharko nuke fondoko argia. Hau gehiago gustatzen zait, hau da gehiago rollo streamer igual. Puntutxo bat. Perfecto. Eta incluso... a ver... Zait gustatzen nola dituan bekaina. Osa, que montre... Bekainak ez ditut inoiz egiten. Parece como que me tengo ahí un plastón. A ver, es que le han jarri un mascarilla bat, pero... O sea, aurpegian, No sé. Bueno, cuadrilla... Iruñeko leku honenean daude. Hartu, hauetako probatzeko gero gano. Eta etxean. Itxura izan behar dudan, osteguna da urriak 23 eta goizeko 9:00 bat gutxi. 9:00 ametxekin bilera bat egingo dugu. Eta hori, deituko dut begira. Eta agurtzeko. A ber, ekipo bateria bukatu dela eta amets gaixo hemen zon prest jarri da divina. Zon, hola, begiratzen en plan. Eta bueno, agurtu amets. Gaixo! Bueno, ala, egin behar dugula bilera, así que agur. Bueno, badirudi ez dela pasatu denborarik, zemen jarraitzen dut, baina bai. De hecho, ez dakit txokolatea izango duan. Bazkaldu berri dut, eta orain ari naiz, gidoia garbira pasatzen ze baditut hemen denak oharretan, gero atxaldeko 7:00 katakraken Unai Rodriguez nire lagunaren liburu aurkezpena idatzen dudalako. Oso orduri nago gazteleraz delako eta ni gazteleraz. Horrelako gauza formaletan, a ber, moldatzen naiz eta defendatzen dut, baina euskeraz baino gehiago kostatzen zait, obviamente. Eta hori, urduri jartzen hasi naiz pixkatxo bat, baina banoa gozatzera. Eta hori, hasi que gero suposatzen dut urrengo irudiak izango direla hortikan. Ekipo, banoa aurkezpenera bida, bueno, geratu gara ordu bete lehenago, azken orduko gauzak ikusteko eta nola ez zerbait hartzeko. Baina, bueno, bueltatu behar dut pakete bat, ze erosia nuen lagun baten dako, bueno, lagun bat izan da ama, eta erosi nituen unas pelotas sensoriales aurrarentzat, osea, pilota sensorial batzuk, total, etortzen zirela al vacío, ez zuten forma hartzen, eta gainera egiten zuten rollo, soinua, eta klaro, soinua ateratzen zen, olako katxarrito txiki batetatik, en el que podías, osea, aurra tragatu alzuela. Orduan, pues nada, bueltatzera. Bueno, ekipo, banago ja katakraken, eta banoa ja areto nagusira, naholako agikaldean hemen daukat prestatuta hori da. Eta begira, hor dago Unai. Gaixo Unai, orduri zaude. Zer pentsatzen duzu? Ai! Ba, bueno, oie, ze polita! Bai? Begira, orain erakutsiko dizu. Hola! Begira, hau da portada bezala. Primerako merchandisinga, Beitu. Gustatzen zait pilota. Postal guztiak Mikelek egin ditut. Nire senarrak
Bueno, hitz batzuk aurretikan. Ba, oso orduri nago, baina uste dut zurekin primeran geratuko dela. Aterako da primera. Hori, seguro. Así que guazen ikustera. De este libro, y tirando un poco de lo que tú has dicho, ¿no? Has mencionado que desde que empezaste a escribirlo en el foro hasta que decidiste volverlo a retomar, han pasado muchos años y yo quiero saber qué encontró o qué sentiste cuando volviste a releer todo eso. Porque claro, has mencionado, tú habías cambiado, habían pasado muchos años, no sé. ¿Esa pregunta estaba preparada? No. Es que es muy bonita, de verdad. Fue bastante curioso porque como yo empiezo en el... Bueno, vamos a decirlo claro, ¿no? Para que lo tengamos un poco en la cabeza, esta novela, ¿qué hora es? Que no se nos vaya mucho tiempo. No sé yo. Esta novela, o sea, la saga entera va a tener en principio 5 actos o 5 episodios, ¿vale? Ordenados cronológicamente. Yo empiezo, en esta novela solo hay un salto temporal, pasamos del cuarto, ¿vale? O sea, pasamos del penúltimo al primero. Y como yo empecé de forma lineal, según mi novela, ¿vale? No de forma cronológica, yo empecé por el cuarto y a mí me costó engancharme a mi propia historia. No se creía al principio, era como que estaba escribiendo por escribir. Yo siempre he dicho que yo no soy buen escritor, yo soy bueno corrigiendo mis escritos. Entonces, bueno, le di un pase, le di un voto de confianza y digo, voy a seguir. Y cuando me encontré con ese relato abrumadoramente pedante que yo había escrito, pero tan tierno, con ese espíritu, esa imaginación que uno tiene en la juventud y que luego parece como que reprimes cuanto... Yo ahora considero que escribo mejor, menos mal, que hace 20 años, pero es verdad que parece que cuanto más manejas la forma, más te dejas dominar por ella y más te reprimes. Y esta novela tiene un punto muy bonito y es que combina el escritor que soy ahora con el soñador que era cuando tenía 15 años. Fue muy bonito reencontrarme con ello y descubrir cositas. En equipo... Ostirala da, uste dut ez dudala esan. Gona ez nire taldekide hoiak agurtzen. Liceo Monjardinen jolasten nuela. Ea beste egunen batean etortzen naizen. Egin, mandit ilusioa eta eraberean ere mandit pixkat, como txirrinta berriz jokatzearena. Hau naiz ere nire entrenatzaile horiekin eta hori, pues ematen du ilusioa. Eta horrein joago naiz, bueno, eski ez dute zer grabatu, egon naizelako egun osoa zuzentzen. Zer, atorren astean baditugu ebaluazioak, eta hori, eta orduan pues notak jarri behar ditugu ja, banoalatzeratua. Eta hori. A ber, aurten lehenengo aldia da, ikasturte osoan nagoela zentro honetan. Orduan, pues... Bueno, ekipo, zer moduz larun bata da, ez dute zer grabatu. Egia esan zuzendu nabilelako. Baina, bueno, atxaldeko 6:00 gutxi dira. Gero banoa Idoiaren etxere, egingo dugu pelimanta, plana. Baina dut hemen aurreko egunekoa eta esango duzu, jo Iruña, oraindik ez duzu jan. Ba ez, nahi nuen, momentu berezi bat probestu adibidez, zuzentzeaz kokoteraino zaudenean. Eta bueno, egingo dugu hemen, testa da holakoa, eta probatuko dut. Jo, pues eskerrak, enuela hartu gurinekoa. Osea, abeienazkoa zelako gozoagoa. Hola. Eskerrak, agurinarekin, osea, superona dago, baina gozoa da un rato. Osea, como pa comerlo a cachos, vaya. Dauka, roskoaren, erregen egunetako, roskoaren zapore, osea, masa esango nuke dela oso antzekoa. Bai, begira. A ber, enfokatzen duen, ez du enfokatu nahi. Bueno, ona dago, Agian, pues, beste gauza garrotikoekin geratuko nintzateke.
Beatrizeko. Jango dute, ala, gero arte. Begira, nago orain norbaiti museo emateko moduan, hasi que zuei emango dizut. Tori, dena txokolatez bete zarete. Kaixo. Zortziak dira, zortziak zazpi gutxi, igandea, eta nago bideoa editatzeko irudiak aukeratzen. Batzutan grabatzen ditut gauza asko, gero, no me cuadran. Eta gira da blog bat dela, baina bat zauden plano batzuk no me gustaban eta ez nuela ezer kontatzen. Eta kontua da, gaur banoala maren etxera laguntzen jarraitzera gauza batzuk egiten. Eta, klaro, editatu behar dut behintzat, orain artekoa, geroan, bere ordenagailuan duen editorearekin, aldudan moduan editatzeko. Orduan, ja egin ditut irudien aukeraketa, orain falta zait montatzea, ze, klaro, asterokoak badu, nik badut premierren ja gordeta, oinarri moduko bat, eta hor baditut nire arrobarkakus hori jartzen dudanean sekuentzia moduan soinuarekin edota data agertzen denean guzti hori. Eta horixe, así que jarriko gara horretan. Bueno, gaur ja aldatuko dut pijamaz, así que lasai. Bueno, espera dezagun. Aizua galdera batzuek, pijamaz zenbatero aldatzen duzue eta ohiko izarak zenbatero. Bueno, eske ohikoak ez badira badaude beste izararik. Utzi iruzkinetan mesedez. Hola ekipo, hemen txenago, bila esaren zain. Eta bueno, badirudi, banoala etxetik, baina ez. Zamatzat izarak. Abak garbitzeko, esko ere soa izanteak utxenten du Eta berreskuratu dut nire ebuka tuneatu doala horrela. Eta hasiko naiz irakurtzen liburu bat utzi zidatela. Deitzen dela El descontento, dela Beatriz Serranorena. Eta orain arte egonaiz irakurri ditut bi liburu euskeraz, bat uste dut dela Lizar Begoña dena munduzita denen kontra olako zer jarriko duala hemen. Eta gero Martin Martinaren bigarren liburua Mankai Gaztainagarena. Bigarrena lehenengoa baino hobea. Lehenengoa irakurri behar da bigarrena irakurtzeko? Bai eta ez. Ze bigarrenaren hasieran egiten dugu laburpen moduko bat. Eta pila bat gustatzen zait, askoz gehiago ilundu da, eta beldurra pasatu du. Así que me encanta, Amankai, mila esker bidaltzagatik, hirugarren liburuaren zein geratzen naiz irakurtzeko, eta posible baduzue, misterioa eta fantasia gustoko baldin baduzu, euskal mitologia gustoko baldin baduzue, Martin Martinaren bi liburu ditugu dagoeneko, hirugarrena faltan, baina baduzuen handik hasi. Berez, nik DBH-ko ikasleendako gomendatuko nuke, baina edozeinendako gozatzeko aukera paregabea. Osea, nik asteburu batean, ¿qué dices asteburu? Egun batean irakurri nuen, así que nik gomendatuko nizueke, benetan. Bueno, ekipo, atxaldeko, dira, ordubita erdiak ez dugu oraindik janaria eginda, bueno, lehenengoa bai, borraja, eta gero saieskia, uste dutela txerri saieskia patatekin labean, patatak labean, zeonak, eta espaldi ez dudan ezik. Jaten, pues hori xe jango dugu, eta hori, egon gara orain arte, goizeko 10:00-tik orain arte, gauza asko jasotzen ala que hay. Eta hori orain editatuko dut,
gero bazkaldo, gero zuzentzen bukatu, baditu dela 12 lan zuzentzeko, eta gero ja etorriko da nire amona eta nire amaren langusina bat, eta hortxe gongo gara, así que hori da gaurko plana, baina zuek ja hemen agortzen zaituztet, gogoratu bihar, egongo da bloga, baina da azkeneko astelena, orduan berez gogoratu ezagola blogik, baina honetan bai, berezia delako, lehenengoa delako, eta ikusiko duzu zer dauka, ez sorpresita doan prestatua, beraz bihar, agian baliteke 8:00 gertuago, baina 7:00 aurrera, arkakuso.eusen blog post berria izango dugu. Así que, bihar arte eta asteazkenera arte, aio! Aio, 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 aio.